Bideo honetan ikusiko dugu nola bilatu mezuak Gmailen. Batzuetan mezu pilo bat daukagu, jaso genuen bat edo bidali genuen bat, eta ez dugu gogoratzen zein egunetan edo noiz, eta bilatu behar dugu. Lehenengo pausoa da jakitea edo ezartzea non bilatu nahi dugun. Sarrera ontzian bilatzen badugu, bilatzeko beti leiho honetan idatzi behar dugu hitzaren bat, baina lehenengo pausoa izango da non bilatu nahi dugun. Sarrera ontzian bilatzen badugu, bilatuko dugu korreo osoan, hori da, bidalitakoak, jasotakoak, eta abar. Bidalitakoak adibidez akatzen badugu eta hor bertan bilatu, berak esaten digu bilatzen ari garela bidalitakoen artean. Eta hor idatziko dugu bilatzeko hitzaren bat. Egingo dugu froga eta bilatuko dugu sarrera ontzian. Hasten bagara idazten, berak emango digu aukera batzuk. Bilatu ahal dugu igorlearen arabera edo bilatu ahal ditugu hitzen edo barruko hitzen, mezuaren barruko hitzen arabera. Ikaslea jartzen badut, ja agertzen zait ikasle 0 bat edo ikasle 0 biren mezuak. Sakatzen badut ikasle 0 baten mezuak, horiek agertuko dira. Agertzen dira nik jasotakoak eta nik bidalitakoak. Mezu hau nik bidali diot ikasle bati. Baita ere bilatu ahal dugu hitzaren arabera. Eta adibidez idazten badugu froga eta intro sakatu, hemen agertzen dira bi mezu hitz hori daukatenak barruan. Ikasle 0 batek bidalitako bi mezuetan agertzen zen froga hitza. Egingo dugu froga bidalitakoen artean. Bilatuko dugu bakarrik guk bidalitako mezuen artean. Eta horretarako bakarrik daude bi bidalitakoak, jarriko dut ikasle 0 bat, eta hemen ikusten dugu nola bakarrik bilatu dituen ikasle 0 batekin ditudan mezuak eta nik bidalitakoen artean noski, bakarrik dago bat. Horrela egin ahal dugu bilatzeko mezuak. Baina beste gauza bat gertatzen zaiguna batzuetan da mezu bat ezabatu eta gero berreskuratu behar. Suposatu, ezabatuko dut mezu pare bat, ezabatuko ditut eta paperontzira bidali, eta hori da kontutan hartu behar duguna, paperontzira bidali dugu. Eta paperontzi horretan sakatzen badugu gehiago eta jaisten bagara, aurkituko dugu zaborrontzia. Eta hor daude nik ezabatu ditudan bi mezuak. Hor mantenduko dira 30 egunetan, eta gero ja automatikoki betirako ezabatuko dira. Orduan, 30 egun horiek pasatu baino lehen berreskuratu ahal ditut. Horretarako pikatuko dut eta bi aukera daukat. Ezabatu betiko, hori da betirako ezabatu, edo eraman hona sakatzen badut, sarrera ontzira bidaliko ditut, eta berriro sarrera ontzian agertu dira bi mezu horiek. Ezabaturik zeuden bi mezu horiek. 30 egun pasata gero, ezabatuko dira zaborrontzitik. Baina oraindik badago aukera oso garrantzitsua baldin bada mezua. Aukera bat egon ahal da, baina administratzaileak eginda. Administratzaileari komentatu berreskuratu behar duzula eta bera saiatu ahal da. Gehiago filtratu ahal dugu egiten dugun bilaketa. Orri honetan, ondoan daukadan orria, zabalik daukadan orrian, badaude operadore batzuk bilaketa horiek gehiago filtratzeko. Hau utziko dizuet baita ere materialaren barruan, eta hemen, filtratu ahal dugu, baldintza hauen arabera, eta orduan, hitz batzuk edo komando batzuk erabiliz, askoz gehiago filtratu ahal dugu bilaketa.